Gurdi armatuak erabili ahal zituzten karlistaldietan, gerla karlistek izugarrizko hondamena sortu zuten, baina gehien bat foku zehatz batzuetan. Zonalde hauetan biztanleriaren porzinoa handien mobilizazioak esan nahi zuen herriz-herri violentzia azken bazterreta arte zabalduz geratuko zala guda. Gerla mota hau aurrea eroteko karlistek hainbat asmakizun eta baliabide berezi garatu zituzten. Zate bateako trintxeren elabilera, do kainoiak lurpean izkutatzea edota behobiako barrikada mugikorra. Karlistek irun hartzeko lehenengo pausulez behobiaz jabetzea zuten asmoa. Horretako karlistek erasorako gurdi blindadu bat prestatu zuten. Britaniar eta Frantziar prentsak asmakizunaen berri eman zuten irudi honek erakusten dauen bezala. Granadak botaka eta tiroka ziren erasotzaileak estrukturan inguruen. Zuia hortigalu sistema bat ere bazuen, baina liberalak kontuatu ziren oinak agerian geratzen zitzaizkiela gurdia mugiarazten zutenegi, eta harantz zuzendu zituzten tiroak. Karlistek gurdi blindadua utzi behar izan zuten bertan. Talka honek behobia zutan utzi zuen ala ere, eta sarritan gertatzen den lez, herri xeheak pagadu birdaz gerlaren kalte gordinak.